txana, gasa, denda, sokak, lampoiak. Eta nola asko pisatzen non, bai, amaten dira horretik, hilabete bat hola. Zergatik, klaro, bak izu abioietan bakarriko gehi kilo ezten duen. Toi pi, pia pisatzen duen. Bai, bai, ez da gure sartzen, humedadea baita kentzen dio, oso nadie, bai. Hori, imagenezu, bidoi hortan, bueno, kandatu bar, sartu barrun, porque hori irikitzen duen. Aduanan eta hola, batzutan irikitzen duen, eta gero beak izten duen. Eta jarri barrezu lista bat, bidoia hartzen, abez, dana, ba, krampoia, dendak, inglesez, Eta hola egiten da. Gero animalitan kargatzen da, eta kanpo basean. Jakak inango animali. Bo, ango behia die, bueno, mota bat.